Sekolah denbengoan puntutan Hori egiten dute edozein lekutan Orain puntu motxean hirurok disputan Zuekin pozik jardun behar dut burutan Iman hori ez diogu irabaziko Bada espada ere ez naiz arrotzen hasiko Imaginatzeak inkonformautakiko Edadean aurrera eta oraindik tinko Baina gazte hauetan daukagu indarra Jarraitzeko herriak du horren beharra Zurekin kantatzea ez da gauza txarra Defendatu zazute gaur aitona xarra Eta jende gehiago aida hemen bitzen Dagoeneko holtzan ez dira kabitzen Zuek hemen egon da ni ez naiz harritzen Ea ba hortzaizki mundu zara gelditzen Gaur zuregatik datorrona jende dena Beraz aitona hienan aldio azkena Aginte Serrano, Zumarrako alkateak Roi Garrirak emango dio Herriaren izenean edo, egin duen lan guztia eskertzeko menon Bila esker menon, Amaia Ratxo bat ere kantako dituzte Ez da askotan jakiten errez Bilotzonan zenbat dauen Eta gaur ere oitako batzuk gelditu dira nabarmen Era ontako erregalien beharrikan etzen hemen Hainbat urtean bietortze utza esalda izan nahiko omen